Aitonak konta idazu, haizeak esaten duena. Aitonak kanta idazu, txoritxoen kantu alaia. Mendietan kulunkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni. Aitona, ni beti izango naiz zurekin. Etxe mina. Zergatik ez duzu ihes egin, Kaiolan egotea horren beste gustatzen zaizu? Kaiolan hasi da txoritxoa. Ni bezala, Heidi, baina gauza asko ikasi ditut nik liburuetan. Baita irudietan ere. Zatoz ona, Heidi. Aitak ekarri zizkidan irudi batzuk erakutsiko dizkizut. Begira, oso polita da. Gustatzen zaizu katutxoa? Bai, asko, oso ederra da. Tori, zeuretzat da. Niretzat, mila esker. Ez diozu inoiz Rottenmeier andereñoari erakutsi? Gorroto ditu animaliak. Denak. Horregatik atera zen bere honetik lehengoan xaguak ikusitakoan. Ongi gordeko dut, mila esker. Itxaron pixkat, Heidi. Zure etxea honelakoa da? Ez da horrelakoa. Izei handi bat dago Aitonaren etxolatean, hauntzak inguruan ibiltzen dira jolasten beti salto eta salto. Hauntza? Bai, eta ni aulkian esertzen naiz egunero. Aulkia hemen egoten da. Eta orduan Aitona hauntzak jesten hasten da eta nik lagundu egiten diot. Badakizu hauntzak jesten? Jakina. Begira, esne zuriak berehala betetzen du ontzia. Mendiko hauntzen esnea oso gozoa da. Egarriak nago. Zer gertatzen da, Heidi? Lambrozaunka hasi da. Noski. Orain pello ikusten dut mendian gora datorrela. Begira, honela ibiltzen da. Arraio pola! Zertan ari da orain? Hauntzek ez diote kasurik egiten eta zigortu egiten ditu. Arraio pola! Zatoz ona! Iristen denean pello gelditu egiten da beti, gugandik tertetxo batera. Zergatik? Aitonaren beldur delako horregatik. Eta orduan Aitonak esaten dio, Kaixo, generala. Generala? Bai, eta pellok esaten dio, Kaixo, egunon, Aitona. Nola, Aitona? Bai, pellok ere Aitona esaten dio. Honela? Egunon, Aitona. Bai, oso ondo. Kaixo, generala. Egunon, Aitona. Kaixo, generala.
Kaixo, generala. Egun on, Aitona. Ikusten! Goazen, bizkor! Itxaron, pello! Ui! Heidi! Badakizu txistu egiten. Bai. Pellok mendian erakutsi zidan. Ez dakizu, Clara, ikasi egin behar duzu. Oso ondo egin duzu. Zertan ari zarete? Adelaida, zu ari zinen txistuka? Bai, Clarari erakutsi nahi nion ez dakita. Txistu egiten ez horixe, Clara andereñoari txistu egiten erakustea ere. Barkatu, alpeak nolakoak diren jakin nahi nuen. Alpeak? Zertarako, Clara? Alferrik da gauza horiek ikastea. Heidi kontatzen duena oso interesgarria da. Hauntzak, txakurrak, eta gailurretako jauna. Hori da, gailurretako jauna ere bai. Ze jaun? Eta mendigo Aitona ere bai. Aitona? Eta orduan Aitonak esaten dio Pellori. Kaixo, generala? Egunon, Aitona. Mesedez, Clara, ez duzu Adelaidak bezala hitz egin behar. Adelaida, ez erakutsi olakorik Clara andereñoari. Zuk irakurtzen ikasi behar duzu, ez dakizuta. Ez dizu lotxarik ematen? Asko sentitzen dut, Heidi. Nire erruz egin dizu herri eta Rottenmeier andereñoak. Zertan ari ote dira Aitona eta Pello? Amona ere nire zain egongo da. Horren besteko etxe mina duzu. Noski, arrizkormak besterik ez dut ikusten etxe honetako leioetatik. Zergatik ez zara ganbarara igotzen, etxeko tokirik garaiena da? Han bada leio bat. Handik ikusten dira mendiak eta zuaitzak? Behar bada, probazazu. Nondik joan behar dutara igotzeko? Zoaz eskaileretan gora, hori da dena. Saiatuko naiz orduan, ai! Ez zaitzala Rottenmeier andereñoak ikusi gero? Ez dute zertxo ere ikusten, arrizkormak eta telatuak besterik ez. Ai! Ixo, ni naiz. Ze pasatu zaizu?
Aizu, Sebastian, ze ikusten da etxearen beste aldetik? Oh, ze esan nahi duzu? Ikusten dira mendiak eta? Ez horrelakorik ez. Aurreko etxeak ikusten dira, besterik ez Andereño. Zer egin behar dut mendiak eta zuaitzak ikusteko? Ba, toki oso garai batera igo. Oso garaira? Bai, dorre batera edo telatu batera. Tori. Hori da, Elizabateko kanpandorrea izango da tokirik egokiena. Handik dendena ikusiko da. Kanpandorre batetik? Ziur nago handik ikusiko direla mendiak. Baita ontzak ere. Adelaida Andereñoa? Kanpandorre bat eta oso garaia da! Harrigarria da. Orain ez dut kanpandorrea ikusten. Dirurik ez ematekotan ospa hemendik. Ez dut doan jotzen. Badakizu zein den hiri honetako dorrerik garaiena? Ez dakit. Nori galdetuko diot? Zer dakit banik? Zuk ezagutzen alduzu kanpandorreren bat? Bai horixe, ezagutzen dut bat. Eraman nazazu favorez. Oso ondo. Baina zer emango didazu trukean? Erakutsi lehenbizi. Itxaron. Hau besterik ez dut. Ta zertarako behar dut nik hori. Ez duzu nahi? Ez dut besterik. Klarak eman zidan. Zer nahi duzu orduan? Dirua. Nik ez dut bat ere dirurik. Klarak
Markoak badu dirua ordea, berak ordainduko dizu, zenbat nahi duzu? Marko erdia. Oso ondo, guazen ba! Ea, zatoz. Mila esker! Hortxe da. Oso dorre garaia da, eskerrik asko! Itxita dago, nola sartuko naiz barrura? Ez dakit ba. Kaixo! Kaixo! Nor dago barruan? Zertan ari zara, zergatik egiten duzu txistu? Barrura sartu nahi dudalako, kanpandorrera igo nahi dut. Tuntuna zara gero, ez dizute utziko igotzen! Jostagarria da. Jostagarria? Ez zaizu zor didazun dirua ahaztuko, ezta? Ez zait ahaztuko. Itxaron hemen, ez dakit etxera joateko bideata. Aspergarria zara. Etxera eraman behar zaitut, zer emango didazu? Zer nahi duzu orain ba? Beste marko erdi bat. Ze gertatzen da, nor jo du txilina? Zer modu zaude jauna, dorrera igo nahi dut utziko didazu? Zer diozu, Ze egin nahi duzu dorrean, nor zarazu? Norbaitek bidali zaitu? Ez, dorrearen gailurretik begiratu nahi dut mendiak ikusteko. Ze esan duzu, mendiak? Zoaz, etxeratu zidazu bakean behingo, zentzun duzu tira, zoaz! Dorrera igo nahi duela, az txorakeria. Mesedez utzi gotzen! Dorrera igo nahi dut, igo behar dut! Mesedez jauna! Ze egingo duzu uzten badizut? Urrutira begiratu nahi dut, utzi dazu igotzen favorez jauna! Oso gogora da zu bezalako neska txiki batentzat horrelako dorregara igotzea, baina ala nahi baduzu... Eskerrik asko! Zaude, zorre bizkor, mantxoago! Nekatu zara, neskatxa? Zer duzu? Eskailera kanpandorrera ematen du. Apa, goraino iritsi naiz, Bai, eta potxekin da, seguru. Zaude! Epa! Begiratu ondo. Ederra ikuspegia ez da? Ez zaizu gustatu? Etxeak eta etxeak. Besterik ez.
hau ikustea espero. Zede montrikusi naizenuen ba, mokitxu. Mendiak ikusi nahi nituen aranak, arkaitzak, ibaiak, zuaitzak eta loreak. Alemaniako hiririk handiena da hau, hemen ez dago alakorik, gezurra esan dizute. Mugi, lan handia dut eta...ハイジはクララを喜ばせようと思い、教会から子猫をもらってきました。ところが動物嫌いのロッテンマイヤーさんに見つかってしまい、捨てるように言われます。でもハイジとクララは内緒で飼うことにするのでした。そんなある日、教会からバスケットいっぱいの子猫がクララのところに届きますが、その子猫たちがバスケットから飛び出してしまったから大変。次回は大騒動。お楽しみにね。